Batzuetan bizitzak gelditu egiten du bere erritmoa, eta isiltasunak hartzen du hitzen lekua. Gaur, une horietako batean gaude. Zure oroitzapenek gidatzen gaituzten une batean. Zure presentziak utzitako arrastoak ez dira asagertzen, gugan bizi eta biziko direlako. Zure irribarrea, zure hitzak, zure keinu xume baina sakonak. Gure egunerokoaren parte izaten jarretzen dute. Ez zara soilik joan, gure baitan geratu zara eta. Batzuetan norbaitek zure bihotzeko tokitxo bat lortzeko ez da denbora asko behar, eta zuzara horren eredu. Zuretaz asko oroitzen gara, batez ere izan ditugun momentu paregabeetaz. Oraindik gogoan dugun gaintxikin pasa genuen egun zoragarri hori. Benetan erakutsi diguzu zer den laguntasuna, eta ondoan ditugun horiek asko eta ondo maitatzen. Kaixo Jokin, duela denbora gutxi joan zara, baina hutsune handi bat utzi duzu gure bihotzetan. Norbaitek zu eskribatzeko eskatuko baligu, beti irrifarre zaudela esango genuke. Horretaz gain, beti laguntzeko prest egon zara, eta benetan, jakin guri asko lagundu gaituzula. Beti izan zara mutil oso kirolzalea, eta hori sustatzen saiatu zara. Azken urte hauetan gauza asko lortu dituzu, eta beti harro egon gara gure irakaslea izan zinela esatez. Zure bidea hemen amaitu bada ere, gure bihotzetan tokitxo baduzu. Egunero transmititzen zenuen bizitzeko grina, orain gure lema bilakatu da, eta horri helduz, elkarrekin bidean aurrera egingo dugu. Gure artean utzi duzun hutsunea handiegia da, baina badakigu zauden tokitik, bereizten zintuen irrifarrarekin gure ibilbidean jarraituko gaituzula. Ezin gara agurtu eskerrak eman gabe, maixu, lagun, ikaragarria zara. Eskerrik asko denagatik Jokin, gogoan zaitugu gaur eta beti, musu bat izarretara.